herri hezitzaileen egitasmotiken 2018 diagnostiko bat egin ikusteko Azpeitin, ikastetxetatiken haratago, azkenin heziketien arduri ez dalako ikastetxina bakarrik eta ez da udalana bakarrik ere hezkuntza formaletiken haratago herri hau danok ez den nahi galako egunerokuen, bakoitzek bere eremutiken, etxien, lantokien eta kalien. Eta hor diagnostiko bat egin ikusteko Azpeitin, arloz arlo, herri hezitzaileen baitan, herri hezitzaileen egitasmotiken landu naizin baloriekin, ze erronka genitun eskuartien. Urte batzuk pasa ondoren, aurten berriz elkartu geha eragile desberdinek, hezkuntza formalein parte hartzen deben herriko 4 ikastetxiek eta hezkuntza formaletiken kanpoko eragile desberdinek. Eta hor, ordun markautako erronkai heldu dio, balora egin ditugu eta ze emaitza eman ditun ikusi dugu eta aurrea beira ze erronka ditugun eskuartien adostu ditugu. Zein dien gure lehentasunek herri bezala, ikastetxe bezala, baino ikuspegile herri osuen jarrita eta danok ere lehentasun da erronka berdinekin lan egiteko bakoitzek bere lan esparruen. Diagnosien eguneraketa hau 3 saiotan burutu dugu eta 3 saioetan parte hartzie oso emankorra izen da. Oro har eragile desberdinetatik etorri den jendik asko balora du bere egunerokotasuneko lanetatik erten eta pixket ikuspegi zabalago batekin elkarrekin herrien etorkizunen ingurun pentsatzen jartzie. Azpeitik herri hezitzaile modun ditun erronken artien 3 lehenetsi ditugu. Bat izango litzeke harrera protokolo komunitario bat osatzie herriko eragile desberdinen artien herrira iristen dien iritsi berriei harreri egiteko. Bigarrengoa izango litzeke umiek herritik modu autonomo baten ibili ahal izateko baldintzak sortzie. Eta 3. izango litzeke egun sortuta dauden herritarren parte hartze kanal, foro, elkargunien arteko loturak iti eta nolabaiteko hor elkarlana eta komunikazio sustatzea.